Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Arratsaldeon eta ongetorriak apirilaren 19ko saio berri honetara. Osteguna da eta ostegunero egiten dugun moduan parlamentuko galderak izango ditugu. Astero gaiak eramaten ditugu gai ezberdinak parlamentura, egunerokotasunean edo gaurkotasunean pilpilean dauden gaiak normalean, eta aste honetan Altsasuko gazteen kasuari buruz galdetu diegu. Gero haien erantzunak ikusiko dituzue. Ondoren gaur Izaskun Artigasen erreportaia izango dugu ere, Izaskun Sanduzelaiko loraldiaren aurkezpenean egon zen eta gero zuek ere ikusteko aukera izango duzue. Eta gaur ere elkarrizketa bat izango dugu. Iruñako planetariotik Karmele Gomez izango dugu, aurten Nafarroak urtero IGEM txapelketa MIT Massachusettseko Instituto Teknologikoak antolatzen duen IGEM txapelketan aurten Nafarroak hartuko du parte, planetarioaren eskutik eta beste instituzioen eskutik, eta gero Karmelek xehetasun guztiak emango dizkigu. Orain taldea osatzen ari dute, BioGalaxy izena jarri diote taldeari, eta esan bezala berak argibide guztiak emango dizkigu gero. Eta bukatzerakoan gaur musika on izango dugu. Musika honen, udaberriko musika deritzon kontzertua izan zen, Zibikanen, eta gero ere ikusteko aukera izango duzue. Orain, has gaitezen gaurko efemerideekin. Gaurko bi efemerideak 20. mendeko 80ko hamarkadan gertatu ziren biak. Lehendabizikoa 1987 urtean Estatu Batuetan. Los Simpsons telesailari hasiera emango zioten film laburrak emititzen hasi baitziren. 2 urte geroago, 1989 urtean, Europako Parlamentuko Kultura, Hezkuntza eta Gazte Komisioak katalana Europako instituzioetan beste hizkuntzekin batera ofiziala izatea ebatzi zuen. Goazen orain gaurko titularrekin Aitziberren eskutik. Altsasuko utziko 2. epaiketan Euskako zerbitzariak eta jabeak gezurtatu egin dute Guardia Zibilaren bertsioa. Aurrera eginez albistekin Enrique Goñi Nafarroako kutxako zuzendari ohiak azpimarratu du Nafarroako kutxa etzela desegin, fundazio bihurtu zela. Azalpenak eman ditu Foru Parlamentuan, finantza erakunde horren desagertzea ikertzen ari den batzordean. Eta hezkuntzan kalitatezko irakaskuntza publikoaren alde murrizketarik ez ituna horren lelopean, irakaskuntzako bederatzi sindikatuek elkarretaratzea egin duten Nafarroako Jauregiaren antzenean. Albiste gehiago utzi dizkigu gaurko egunak, energionelan kasu bat antzeman duten Nafarroako ospitalean ingresatuta zegoen pertsona batek hartu du eta zorionez hori dago. 58 urteko gizon batek ustez gurasoak hil eta bere burua zeleste egin du Herriberri. Eta harrapatu dute 2018 denboraldiko lehendabiziko izokina Endarratzan. Xabier Lanz beratarratzan titulatu egiteko Antxulea gauetan mandetxean erosi du. Eta gaurko artistekin bukatzeko Iruñako udalak eta Txakrako merkatari eta ostalarien elkartean auzoko merkataritza dinamizatzeko lehen kanpaina bultzatu dute. Egin dezagun aurrera gaurko egunkarietako azalekin. Ea zer daukagu Diario de Navarra egunkarian. Goian lerroburu nagusian, parrizidioa Oliten. Bere 82 eta 72 urteko gurasoak erailtzen ditu eta gero bere buruaz beste egiten du. Azaleko argazkian sarraskia gertatutako etxearen kalea ageri da. Senar emaztea beste seme batekin bizi ziren, baina momentu haietan ez zegoen etxe bizitzan. Diario de Notiziasekin jarraituko dugu. Lerroburu nagusian hurrengoa irakurri daiteke. Seme batek bere aita eta ama erailtzen ditu bere Oliteko etxean eta gero bere buruaz beste egiten du.
Beherago azaleko irudian, senar emazte bikotearen semeetako bat tragediaren lekure iristen ikusten da. Gara egunkariarekin jarraituko dugu. Goikaldean lerroburu nagusia aurkitzen da eta hau dio. Orain Jarenak Montorori fondo publikoen bidegabeko erabiltzea ez zela egon frogatzea exigitu dio. Argazkian Kirmen Uribe idazlea agertzen da. Izenburu honek laguntzen du argazkia. Kirmen Uribe New Yorkera. Hiriko liburutegi publikoak sorkuntza bultzatzeko eskintzen duen Kuhlman Center beka lortu egin baitu. Goazen orain komunikabide euskaldunekin eta hau da Berri egunkarian daukaguna. Goian lerroburu nagusian, preso bati gradua arintzeko lehen eskaria ukatu du Auzitegi Nazionalak. Horren azpian azaleko lehendabiziko irudia ageri da, eta bertan Raúl Castro ikusi daiteke eta bere atzean Miguel Díaz-Canel, Castrorik gabeko Kubarako prest. Hori da azaleko argazki bakarra, eta azpian gainontzeko edukiak ikusi ditzazkegu. Esate baterako iskin batean iskin batean ere letra handiz nabarmenduta, ustez Aitamakil eta bere buruaz beste egin du gizon batek herri berrin. Ezkerraldean gainontzeko berriak daude. Lehendabizikoan, Arian atalean, polizien esan batzuk zalantzan jarri dituzte koskako langileek. Alboan, azaroaren 18an egingo dute estatus politikoaz galdeketa Donostian. Horren azpian, lan eskaintza publiko masiboen eraginak kritikatu ditu Zebekek. Kirolari dagokionez, Baskoniak ezin izan du lehen kolpea eman. Eta kultura atalean, Mikel Uraken musikariaren hitzak ikusi ditzazkegu. Sortzen gabiltzanontzat ezinbestekoa da konforteko eremutik ateratzea. Azkenik goazen Euskal Herria Irratiko webgunearekin. Goian ezkerraldean 11koa aurkeztu du Euskaraldiak. Horren ondoan eskuinean gauzen interneti buruzko espezialitate berri bat Nupen. Beherago ezkerrean, ostatu barnean liskarrik ikusi ez zuela esan du koskako ostalariak. Altsasuko kasuaren inguruan, edo dagokionez. Eskuinean, egile nafarren euskal literaturaren antologia liburua plazaratu dute. Eta amaitzeko udalak eta txantreako merkatari eta ostalarien elkarteak auzoko merkataritza dinamizatzeko lehen kanpaina bultzatu dute. Ea zenolako agenda dugun aste honetan. Gaur eta apirilaren 22 arte Burlatan pintxoaren astea ospatuko da. Pintxoa 20 euro balio du eta ardoarekin hartuz gero 3,50. Gaur arratsaldeko 6etan Milagrosako liburutegian ipuin kontalaria euskeraz Maitane Perezen eskutik. Ipuinaren ordua izena dauka sesioak edo saioak eta sarrera librea da. Gaur arratsaldeko 7etan Katakraken hitzaldia gazteleraz. Narkotrafiko, heroína y contrainsurgencia en Nafarroa. Sarrera librea da. Gaur arratsaldeko 8:30etan Zentral Cafe antzokian Iruñaia zikloak jarraitu egingo du. Gaurkoan kontzertua Nafarroako goi mailako musika kontserbatorioaren Big Band musika taldearekin. Sarrerak 10 euro balio du. Gaur eta larun batera arte Baluarte Jauregian Dirty Dancing musikalaz disfrutatzeko aukera izango da. Gaur arratsaldeko 8etan Zizur Nagusiko kulturetxean ikuskizuna, Kabaret Paranormal. Doakoa, baina goinbidapena aldez aurretik eskuratu behar da. Horretarako, han bertan Zizur Nagusiko kulturetxean eskuratu dezakezue doainik ikuskizuna hasi baino ordu bat lehenago. Iruin herriko agenda alde batera utzita, apirilaren 21erako larun batarekin, gure esku dago Lizarraldeak Nosaltres Prest jaialdia antolatu du. Izango da ekintaz betetako jardunaldia, umeentzako jolasekin, talde kulturalen kontzentrazio batekin, herri bazkaria, ikuskizunak, kalejirak eta eguna bukatzeko kontzertuak, glaukoma, ses eta auxili taldeen eskutik. Amaitzeko L.DJ-a. Sarrerak Iruñeako Garazi tabernan eta herriko tabernan salgai daude. Despacito
etorkizuna biharra, marrazten gara tematu, lagunez zaitez izutu dugu zure, beharra jantzi ezazu irrifarra. Gaur zerua oskarbido laino gutxirekin egongo da. Hego-ekialdeko haizea bizia ibiliko da, temperatura maximoetan aldaketarik ez. Zerua oskarbi edo laino gutxirekin egongo da. Hego-ekialdeko haizea ahul bizia ibiliko da ostiralean, bolada gogorrekin bereziki ekialdean. Arratsaldean eki osagaikoa nagusituko da, temperaturan aldaketarik ez edo gutxi jaitsiko dira. Egin dezagun aurrera Iruñerriko albisteak birpasatuz. Noain herriaren txanda da. Noainen orain dela 2 egun goizeko 9:20 gutxitan kotxe batek 11 eta bere 2 alabak 13 urtekoa bat eta 3 hilabetekoa bestea harrapatu zuen zebra pasagunetik ibiltzen ari zirenean. Hilabetetako haurtxoa larri dago. Gidaria ez zuen positiborik eman ez alkoholean ez da bestelako drogetan ere. Noaingo udaltzaingoak istripua gidariaren arreta faltaren ondorioz eman edo gauzatu zela adierazi egin du. Bestalde Noainen oinarrizko gizarte zerbitzuaren berdintasun arloak antolatuta, gaur eta apirilaren 23 eta 26an arratsaldeko 5:00 7:30 arte, Loreenean Noainen ikastaroa egingo da genero, osasuna eta emakumeen eskubideen inguruan. Izen ematea edo inskripzioa doakoa da. Uharterekin jarraituko dugu.
Uarten 2018 udako animazio kanpainarako proiektuak aurkezteko epea apirilaren 24ean bukatuko da. Udalaren webgunean xehetasun eta argibide guztiak aurkitu daitezke. Bestalde, Uarteko krosa arautzen duen ordenantzaren hasierako onespena egin da. Ura antolatzeko behar den diru laguntzaren kontzesioa arautzen duen ordenantza, alegia. Eta jendaurrean egongo da ikusgai 30 egun atzotik apirilaren 18tik hasita eta interesatuek espedientea aztertu eta erreklamazio kexa edo oinarriak aurkeztu ditzazkete. Holtzako zendeari dagokionez, beste berri hauek ditugu. Hasteko, udalak Holtzako zendeako kultur, kirol, euskera, berdintasun, hezkuntza eta gazteria arloetan 2018an zehar jarduerak antolatzeko diru laguntzen deialdia egin du. Apirilaren 6ko Nafarroako aldizkari ofizialean argitaratu egin zen eta eskaerak data horretatik hasita hilabete bateko epean aurkeztu ahalko dira. Informazio guztia eta xehetasun guztiak udalaren webgunean aurkitu daitezke. Apirilaren 21ean, goizeko 11:30 eguerdiko 1:30 arte, Ororbia polikiroldegian minbizia dutenen aurren aldeko elkartasunezko zumba espinina egingo da. Sarrera aldez aurretik hartuz gero 7 eurokoa izango da, lehiatilan 10 eurokoa, eta esan bezala minbizia duten aurrei laguntzeko izango da dirua. Apirilaren 29an igandearekin bestalde, Ororbiako frontoian bigarren pilota topaketa emango da, eta bertan gomazko pala eta eskupilotako partiduak jokatuko dira. 10 eta 4 hasiko da ekitaldia eta arratsaldera arte iraungo du. Olaibar ikusiko dugu orain. Etxean gehiago erabiltzen ez duzun liburuak baldin badituzu, apirilaren 22an Olaibarren hauek beste batzuen ordez trukatzeko aukera izango da. Trukatzen ez direnak Nafarroako erakunde solidarioetara eramango dira. Honez gain, 5 liburu eramaten dituzten parteideen artean, 20 euroko balioa duten 3 liburuen zozketa egingo da. Atarrabia, Ezkabarte eta Olaibarren artean, adingabeen aldi baterako harrera egin duten 7 familia daude. Nafarroan osotara 223 adin txikiko ume eta gazte hartzen dituzten 180 familia daude eta Nafarroako gobernuaren babesa jasotzen dute. Hala ere, honen ezagutza ez duen jende asko dago oraindik eta horren ondorioz, hori dela eta apirilaren 24ean arratsaldeko 5:30 honi buruzko hitzaldia izango da Atarrabiako kulturetxean, haurtzaindegi zerbitzuarekin. Iruñearekin bukatuko dugu, eta Iruñean albiste hauek ditugu. Udalak eta Txantreako merkatari eta ostalarien elkarteak auzoko merkataritza dinamizatzeko lehen kanpaina bultzatuko dute. Hainbat ekintza eta promozioekin izango da. Adibidez, bazkideak diren establezimenduetan beherapen txartelen eta oparien banaketa egingo da. Bestalde, Iruñean beste berri hau daukagu, Arantzadi eta Sanduzelaiko udarako udal igerilekuetan txartelen abonamenduak salgai daude dagoeneko. Izan ere, ekainaren 15ean eta 23an irekiko dituzte ateak. Udaberriko Animsa enpresak egindako SynCloud proiektua administrazio eta organismo publikoak saritzen dituen Asian ekitaldiaren 10. edizioa irabazi egin du. Sari hauek ekimena eta esfortzua baloratzen dute. Baita administrazio publikoan izandako esperientzia arrakastatsuak eta tiken erabilera ere. Bestalde, Iruñean gaur arratsaldeko 7:30 Afrikako medikuntza monopolioak eta medikamenduak eskuratzeko ahalmenaren inguruko Fuego en la Sangre dokumentala proiektatuko da eta honek Iruñako Gaztediaren etxean izango da.
mugarik gabeko medikuen zikloari amaiera emanez. Sarrera librea da. Aurrera egingo dugu. Egun hauetan 500 ikasle inguru Zitadelako zuloak apainduko dituzten eta unibertsoa irudikatuko duten 11 lorategi galkorretan lan egiten ari baitira. Proiektua udal ezberdinetako lorazainen laguntzarekin burutzen ari dute eta aurrera eramaten ari dute aste batzuetan prest egoteko. Bestalde, Iruñako alkateak Joseba Sironek Zidehauren parte izatearen ondorioz Iruñean sortzen ari diren aukerak nabarmendu egin ditu. Txileko hiriburuan, Santiagon, esate baterako turismo, mugikortasun edota jasangarritasun arloetan ematen ari diren aurrerakuntzak. Parlamentuan Altsasuko gazteen kasuari buruz galdetu dugu eta hau da parlamentariek esan dutena. Gure alderditik ezin dugu ulertu ezta konpartitu ere Altsasuko gazteekin eta Altsasuko herriarekin gertatzen ari dena. Hainbat gazte gertatutako gatazka baten ondorioz 500 egun baino gehiago daramate prisiopean, epaiketarik gabe eta terrorismoz akusatuta. Guk uste dugu terrorismo hitza ezin dela hala nola banalizatu edo deuseztatu. Oso grabea da azken urteetan Euskal Herrian eta estatu mailan emandako terrorismoa eta ezin dira hainbat kasuak parekatu inondik inora. Honek suposatzen duen guztiarekin eta familiak nola gazte hauek eta Altsasuko herria eta nafartar guztiok honekin sufritzen ari dugunarekin. Ezin dugu onartu gertatzen ari dena, eta honen aurrean aurreko larun batean guztiok planto egin genuen 50.000 pertsona baino gehiago etorri ziren lurraldeko toki ezberdinetatik nafartar eta altsasutar gazteak babesteko. Gazteak dira ez terroristak eta hau bai dela bortizkeria estatuak gazte hauekin egiten ari dena. Altsasuko liskar hartaz zerbait esatea momentu honetan nahiko konplikatua da, eta era berean erraza. Gure ustez, han Altsasun gertatutakoa ez da inolaz ere terrorismoa, hori lehendabiziko momentutik esan genuen, eta horri eusten diogu, eta noski pentsatzen dugu Altsasuko kasua, bai Espainiako eskuinak, Nafarroako eskuinak, eta zoritxarrez hainbat eta hainbat prentsa, irrati eta telebistak erabili egin duela, ez bakarrik terrorismoaren kontrako borroka horretan, baizik eta Nafarroko gobernuaren kontra, Nafarroan eman den aldaketaren kontra. Horregatik, guk argi eta garbi esaten dugu, Altsasun gertatutakoa ez dela terrorismoa, eta 8 gazteentzat egiazko eta proportzionaltasunez betetako justizia bat eskatzen dugula. Por cierto, gauza bera eskatzen dute, eta horregatik handaude Madrileko Auzitegi Nazionalean, bai Amnistia Internazionalekoak eta bai beste europear erakunde batzuen ordezkariak. Bueno, argi dago, orain arte eta azkeneko urte terdian bizi izan dugun prozesuak ez daukala ez hanka ez buru. Ez da inoren buruan sartzen, goizteko 5etan jai giroan taberna batean izandako liskar batengatik, 3 gaztek 500 egun baino gehiago kartzela preventiboan egotea, eta ez dauka ez hanka ez buru, 8 gaztei egozten dizkieten eskaera fiskalak, ezta? 50, 62 urteko eskaerak. Ez dauka ez hanka ez buru. Eta benetan zentzu komuna daukan inork ezin du hori ulertu. Terrorismoa dela egozteak ez dauka ez hanka ez buru, berriro diot. Eta argi dago, prozesu honetan guztian irregulartasun pila bat egon direla, bai epaitegietan, bai epaile hau egotearekin berarekin, azken batean parte batekin lotura nabarmenak dituelako,
eta desproportzioa nagusi da. Beraz, gauzak bere onera etortzea ezinbestekoa litzateke. Mundiala izan zen, Iruñean bizi izan genuen manifestaldia, duela urte asko ikusi ez genuena, agian intsumisio garaian baino jende gehiago ere, eta horrek oso mezu argia eman nahi dio gizarteari, hau da, ez garela isilduko, elkartasunak elkartzen gaituela gai honetan, eta berdin zaigula nondik edo ze ideologiakoak garen demokrazia babesteko zuzenbide estatua babestu behar da, eta ezin dugu onartu nola justizia politizatzen ari den eta nola gure gazteekin eksperimentuak egite dituzten errepresioa zenbateraino jasatzeko kapazak garen ikusteko. Hau mezu garbi bat da, Nafar jendarteak emanda, estatuari esateko kontuz hemen herri antolatu bat dagoela eta ez dugula gertatzen ari dena onartuko. Beraz, eskerrik asko etorri ziren guztioi eta aurrera jarraituko dugu behar den harataino. Bai, geroa bai eta gobernua, Nafarroko gobernua ere, han egon dugu ginen. Eta han egon du ginen uste dugulako eta horrela gertatuko zela pentsatzen genuen justiziarekiko aldarrikapen sakon eta gogor eta sendo bat izango zela eta manifestapena hori izan zen. Nafar herriaren oihu bat, exigentzia bat, Madrilen justizia proportzional bat egin Madrilen edo estatuan. Zeren guk uste dugu noski epaiketa hori Iruñan egin beharko zela, ez eta Madrilen, baina dena dela. Justizia proportzional bat exigituz eta argi eta garbi esanez, Altsasun gertatutakoa, eta berriz errepikatzen dut eta beti errepikatuko dugu, etzela terrorismoa izan. Ura terrorismoa deitzea, terrorismoaren delitua banalizatzea da, eta terrorismoaren egiazko biktimen kontrako irain bat. Bueno, erabat txalogarria izan zen, larunbateko manifestazioa. Nik uste horre islatu zela, Nafarroan gehiengo politikoak, sozialak eta sindikalak pensatzen duena, hau ez dela terrorismoa, justizia beharrezkoa dela, eta injustizia, gertatzen ari den injustizia hau salatzeko beharra zegoela. Horixe aldarrikatu zen larun batean, milaka eta milaka pertsonekin, manifestazio historiko bat izan zen, eta benetan beharrezkoa zen, irudikatzeko hortik zabaltzen ari diren eta botere jakin batzuk zabaltzen ari diren errelato kriminalizatzaile horren aurrean badagoela herri bat, duintasuna erakusten duena eta injustiziaren aurrean altxatzen dena. Zuzenbide estatuak azken finean bada botere banaketan sustatua eta zentzu horretan botere ezberdinek kontrolatu behar diogu elkarri. Ez bakarrik banatu baizik eta kontrolatu ere. Hau ja 18. mendeko oinarria da eta funtsa da eta zentzu horretan botere publikoek zerbait gaizkiga injustizia bat betetzen ari denean salatu behar dugu, seinalatu eta hortik ez garela pasadako argi esan. Bueno, guk uste dugu batzuk asaldatu egin dira, asko asarretu dira, alderdi bezala eta gobernu bezala ere, justizia proportzional bat exigituz kalera atera garenean, eta ez bakarrik kalera, baizik eta geure agerraldi publiko guztietan gauza bera egin dugu. Batzu, UPN, PP eta alderdi sozialista ere asko asarretu dira hori egin dugulako, baina gure ustez adierazpen askatasuna dagoen bitartean eta oraindik zerbait badago, alderdi politikoek eta baita ere gobernuek geure iritzia argi eta garbi azaldu behar dugu gizartearen aurrean. Eta beraz, guk alde batetik geure iritzi politikoa azaldu, hori funtsezkoa da. Europako erakundeekin harremanetan jarri eta badakizue, Nafarroko gobernua orain dela gutxi, bere keska pasatu egin ziela Europako erakundeei, eta hori ere politika egitea da, justiziaren aldeko politika egitea da, eta noski
epaiketa hori ahalik eta hurbilenetik jarraitu, justiziaren kontrako ezer gerta ez dadin. Politikaren mutik larun batean erantzun genuen bezala, kalean, injustiziari aurre egiteko eta jendartearen gehiengo horrekin batera, eta parlamentuan eta beste instituzio batzuetan ere egin dugun moduan, ezta? Parlamentuan bertan hainbat eta hainbat ekimen egin ditugu, egoera usalatzeko, proportzionaltasuna eta justizia eskatzeko, jo dugu Europako instantzietara, jo dugu Madrilgo instantzietara, hainbat ekimenen bidez, hainbat mozioren bidez, eta bai parlamentuko presidentea, eta bai Nafar Gobernuko presidenteare premiatu ditugu urratsak eman zitzaten eta eman dituzte. Eremu politikoa horretara iristen da, eta argi badagoela gehiengo politiko bat Nafarroan basaten duena hau beste modu batean garatu behar zela, gauzatu behar zela, eta elkartasun osoa trasladatzen diena gazte hauei eta beren familiei. Bueno, jakingo duzuen bezala, 2017 urteko aurrekontuetan Podemos oso exigentea izan zen iruzur fiskalaren aurrean errekurtso gehiago bideratu ahal izateko. Eta orain, ari gara datuak jasotzen, eta horren ondorioz jakin izan dugu nola euro bakoitzeko 40 euro baino gehiago berreskuratu izan ditugu. Urte batetik bestera, 11,5 milioi euro gehiago jaso izan ditu ogasunetik edo hazienda publikotik, eta oso berri ona da hori, eta bagiratu egiten gaitu zein izan behar den hartu behar dugun bidea. Askotan hitz egin izan dugu erreforma fiskalari buruz, zorraren auditoriari buruz, azken finean politika ekonomikoak baitira gero politika sozialak egiteko eskumena emango dizkiguten baliabideak, eta iruzur fiskalean asko dago egiteke oraindik, eta Podemos aldugutik bertan eta hortan jarraituko dugu. Pedro Sánchez, Alderdi Sozialistako buruzagia, joan zen igandean, egondu zen Iruñan. Eta bertan, geroa bairen ustez, bi gauza oso garbi utzi zituen. Alde batetik, Pedro Sánchezek ez dakiela Nafar autogobernua zer den, zeren eta Nafar autogobernua, Nafarroako gobernua, azken 3 urte hauetan, geure ongi izateaz kezkatu da batez ere, eta hortik dator estatuko gobernuarekin lortutako hitzarmen ekonomikoa, hor dago baita ere erreforma fiskala, hor dago gobernu honek osasungintza, hezkuntza, eskubide sozialetaz duen kezka sakona, eta ez bakarrik kezka sakona, baizik eta eman dituen aurrera pauso galantak ere, hor daude gauza guzti horiek, eta guzti hori da gure geroa bairen ustez autogobernua. Pedro Sánchez aritu zen esanez, Nafar gobernua batez ere ikurrez dagoela kezkaturik, eta argi eta garbi dago ezetz. Hori gezurra dela, por cierto, Nafar eskuinak erabiltzen duen gezurra, eta Pedro Sánchezek ere hori irentsi egin du, sinistu egin du, eta ez da egia. Pedro Sánchez ere oso kezkatuta agertu zen Nafarroan enplegu planik ez dagoelako, eta hori kritikatu egin zuen. Esan zuen, Nafar gobernua ikurrekin oso kezkatuta dagoela, baina ez enpleguarekin. Eta, pena da baita ere hori entzutea, zen azken finean, Nafarroa izan da, langabezia gehien gutxitu duen komunitate bat, PIB delakoa gehien goratu duen komunitate bat, eta aldiz hor dauzkagu komunitate sozialista batzuk, adibidez Andaluzia, eta begira, ez dakit enplegu planik duten ala ez, baina begira langabezia nola dagoen sozialista batek zuzendutako komunitate batean. Beraz, penagarria. Penagarria Pedro Sánchez esatera esan zituen gauza horiek, eta pena da hori esateko Nafarrora etorri izana. Pasaden astean hainbat lege garrantzitsu onartu ziren parlamentuan eta tartean Nafarroko kontratu publikoen legea. Lege hau, segurazki aldaketaren ziklo honetan garrantzitsuenetarikoa izango da, azken batean
Nafarroako administrazioan paradigma berri bat sartzen duelako, orain arte Nafar gobernua edo Nafarroako administrazioak kontratuak egiten zituenean zerbitzu hornitzaile moduan tratatzen zituen gainontzeko enpresak eta irabazi asmori gabeko erakundeak, azken batean eskaintzarik merkeena balotzeko edo joera izaten zuen. Orain esaten dugunean paradigma berri bat sortu dela, azken batean esan nahi duguna da, orain eta hemendik aurrera beste irizpide batzuk erabiliko dituela Nafarroako administrazioak kontratu horiek esleitzeko. Alegia, inguru giroarekin lotuta dauden irizpideak, klausula soziale jasotzen dituzten irizpide horiek guztiak, berdintasun ikuspegitik, langileen soldata duinen irizpidea, eta bar. Beraz, gai hau oso importantea da, Nafarroako administrazioa delako zerbitzuak kontratatzen dituen erakunderik handiena, eta hemendik aurrera irizpide ekonomizistatik aldendu eta bestelako irizpide sozialak martxan jarriko direlako. Eta, ikusi genuen, ezta? Lege hori onartu zen egunean bertan, sindikatuen gehiengoak nola ospatu zuen, hemen behian, Sarasate pasealekuan bertan, eta izugarrizko aurrera pausua dela esan. Beraz, elkarlan hori, talde parlamentarioen artean eta sindikatuen artean egondako elkarlan horrek bere fruituak eman ditu, eta zalantzari gabe Nafar jendartearen onuran izango da. Joko gela baterako langilea behar da Iruñan, lanbide ikasketa eskatzen da aldi baterako kontratua, kurrikulunak sagrario.angiano@asaudicom.com. Iruñako arraindegi batean saltzailea behar da aritzeko, ez dira ikasketarik eskatzen, azaroa arteko kontratua, kurrikulunak bidali Maitane Olaberri Gurbiondo@gmail.com elbidera. Iruñako bingo batean saltzailea lokutore aritzeko langilea behar da. Derrigorrezko bigarren hezkuntza eskatzen da aldi baterako kontratua. Kurrikuluna bidali sagrario.angiano@asaudicom.com elbidera. Iruñako bingo batean zerbitzaria behar da. Derrigorrezko bigarren hezkuntza eskatzen da aldi baterako kontratua. Kurrikuluna bidali sagrario.angiano@asaudicom.com elbidera. Iruñako arraindegi batean banatzailea behar da, oinarrizko ikasketak eskatzen dira, astean 3 eguneko kontratua, kurrikuluna bidali raulgerendiain@gmail.com elbidera. Kafetegiko saltzaile bat behar da Iruñan, oinarrizko ikasketak eskatzen dira, aldi baterako kontratua da, kurrikuluna bidali miravalles@pasteleriamiravalles.com elbidera. Zerbitzari bat behar da zizur txikian, ez dira ikasketarik eskatzen, aldi baterako kontratua. Kurrikulunak asador@bidea2.es elbidera. Ostalaritzan makinarien eta aire girotuen montaketaren eta mantentziaren teknikoa behar da mutiloan, klimatizazioan formakuntza izatea baloratzen da. Aldi baterako kontratua, kurrikuluna bidali serfriruna@serfriruna.com elbidera. Ostalaritzako makinaria eta aire girotuaren muntaketa eta konpontzearen laguntzailea behar da, formakuntza profesionala baloratzen da, aldi baterako kontratua. Kurrikuluna bidali serfriruna@serfriruna.com elbidera. Elektrizitate teknikoa behar da Iruñan, elektrizitate arloko ikasketa baloratzen dira, aldi baterako kontratua. Kurrikuluna bidali info@prevencionescaba.com elbidera. Euskara dakien administrari ofiziala behar da Barañainen, ze mailako ikasketak eskatzen dira. Barañaingo udaletxeak dituen beharren arabera egingo da kontratazioa. Interesatuak bidali kurrikulunak vbikoitza@baranain.es elbidera. Euskara dakien kultur dinamizatzailea behar da Barañainen. Titulazio unibertsitarioa goi maila edo erdi maila eskatzen da. Barañaingo udaletxeak dituen beharren arabera egingo da kontratazioa. Interesatua bidali kurrikulunak vbikoitza@baranain.es elbidera. Bi higienezin komerzial behar dira Iruñan, ez dira ikasketarik eskatzen, aldi baterako kontratua da, kurrikuluna bidali info@mariaijimena.com elbidera.
Parrilleroa behar da Iruñan, ez dira ikasketarik eskatzen, aldi baterako kontratua. Kurrikuluna bidali Marijose abildua todotel.es helbidera. Lau aholkulari komertzial behar dira Iruñan, derrigorrezko bigarren hezkuntza eskatzen da aldi baterako kontratua. Kurrikulunak bidali vsolana abildua eusnatel.com helbidera. Ekitaldietarako zerbitzu anitzetako langileak behar dira Iruñain, denbora libreko monitore titulua baloratuko da aldi baterako kontratua. Kurrikulunak bidali ibilbide servizez abildua gmail.com helbidera. Komunitateen mantentziako langilea behar da Berriozarren, ez dira ikasketarik eskatzen aldi baterako kontratua. Kurrikuluna bidali repararte abildua repararte.net helbidera. Beira ekoizten duen tailerreko arduraduna behar da Iruñan, goi maila edo ingenieri teknikoa eskatzen da. Enpresa kontratu egingo zaie, kurrikuluna bidali oiane.burgi abildua randstad.es helbidera. Obrako arduraduna behar da Iruñan, goi maila edo ingenieria teknikoa eskatzen da, enpresa kontratu egingo zaie. Kurrikuluna bidali oiane.burgi abildua randstad.es helbidera. Elektrizitate eta mekanikako ingenieri teknikoa behar da Mutiloan. Elektrizitate eta mekanika ingenieri ikasketak baloratzen dira, aldi baterako kontratu eginen zaie. Kurrikuluna bidali oka.pamplona abildua ingein.es helbidera. 2 soldadore behar dira Iruñan, ez dira ikasketarik eskatzen, 3 hilabeteko kontratu eginen zaie. Kurrikuluna bidali rrhh pamplona abildua ananda.es helbidera. Garabi zubiarekin aritzeko langilea behar da Iruñan, goi maila amaituta izatea eskatzen da, aldi baterako kontratu eginen zaie. Kurrikuluna bidali selekzion abildua serkoten.com helbidera. Ari soldadorea behar da Iruñan, ez dira ikasketarik eskatzen, aldi baterako kontratu jardunaldia osoarekin. Kurrikuluna bidali selekzion abildua serkoten.com helbidera. 2 soldadore behar dira Iruñan, soldadurako erdi maila eskatzen da, denbora osoko kontratu eginen zaio. Kurrikuluna bidali ofertas abildua proiseret.es helbidera. Autobus gidaria behar da Iruñaldean, ez dira ikasketarik eskatzen, eskola ikasturterako kontratu eginen zaio. Kurrikuluna bidali lanmugiroarra abildua infonegozio.com helbidera. Lore saltzaile laguntzailea behar da Iruñan, lore zaintzako ikasketak itzanak baloratuko dira, aldi baterako kontratu eginen zaio. Kurrikuluna bidali proveedores abildua floristeriatorrents.com helbidera. Telefonoz saltzen duen langilea behar da Orkoienen, ez dira ikasketarik eskatzen, denbora zehatzeko kontratu eginen zaio. Kurrikuluna bidali laura.rodriguez abildua nortempo.com helbidera. Laborategi frogetarako 2 teknikari behar daira Iruñan, laborategiko frogen goi maila izatea eskatzen da, behin-behineko kontratu eginen zaio. Kurrikuluna bidali zepen abildua navarra.es helbidera. 3 sukaldari behar dira Iruñan, ez dira ikasketarik eskatzen, oporra betetzeko kontratu eginen zaie. Kurrikuluna bidali personal abildua serbalcatering.com helbidera. Administrari laguntzailea behar da aizoinen, administraitzako erdi edo goi maila eskatzen da, aldi baterako kontratu eginen zaio. Kurrikuluna bidali sandra.etxeberria.1984 abildua gmail.com helbidera. Ez gaitasuna duten 2 garbitzaile behar dira Noainen, ez dira ikasketarik eskatzen. Urte bateko kontratu eginen zaio. Kurrikuluna bidali jimeno abildua gureak.com helbidera. Saltzailea behar da Iruñan, batxilergoa edo baliokidea izatea eskatzen da, aldi baterako kontratu eginen zaio. Kurrikuluna bidali eskuluazul abildua hotmail.com helbidera. Makinetako biltzaile teknikoa behar da Iruñan, elektrizitate eta elektronika lanbide ikasketak eta mantentze elektrikoa eskatzen da. Aldi baterako kontratu eginen zaio. Kurrikuluna bidali selekzion abildua ekasa.net helbidera. Zerbitzaria behar da Zizur Nagusian, oinarrizko ikasketak eskatzen dira, aldi baterako kontratu eginen zaio. Kurrikuluna bidali Michelita Gidoi Bajoa 8819 abildua hotmail.com helbidera. Instalazio termikoen mantentze teknikoa behar da Taxoaren, elektrizitateko erdi maila edo baliokidea izatea eskatzen da, aldi baterako kontratu eginen zaie. Kurrikuluna bidali selekzion de personas 18 abildua gmail.com helbidera. Autokarabanen konpontze lagilea behar da Noainen, elektrizitate eta mekanikako oinarrizko ezagutzak baloratuko dira, 3 hilabeteko aldi baterako kontratu eginen zaio. Kurrikuluna bidali komerzial abildua
lobekarabanin.com elbidera. 2 aholkulari komerzial behar dira Iruñan, batxilergoa eskatzen da aldi baterako kontratu eginen zaie. Kurrikuluna bidali, teresa.oio@randstad.es elbidera. Bertako eta nazioarteko trailer gidaria behar da Uharten, ez dira ikasketarik eskatzen aldi baterako kontratu eginen zaie. Kurrikuluna bidali rebeka.txik@lesmark.es elbidera. Azitzaile laguntzailea behar da Iruñan, azitzaile sozialarekin zerikusia duten ikasketa baloratuko dira. Aldi baterako kontratu eginen zaie. Kurrikuluna bidali selekzion personal 4077@gmail.com elbidera. Farmazian aritzeko langilea behar da Iruñan. Farmaziako lizentziatura edo gradoa eskatzen da. 6 hilabeteko aldi baterako kontratu eginen zaio. Kurrikuluna bidali marabi@maberasesores.com elbidera. Metalurgian aritzeko langilea behar da Iruñaldean. Derrigorrezko 2. hezkuntza eskatzen da. Aldi baterako kontratu eginen zaio. Kurrikuluna bidali miren.erro@randstad.es elbidera. Saltzailea behar da Iruñan, erdi maila edo batxilergoa eskatzen da, mugagabeko kontratu eginen zaio. Kurrikuluna bidali makapoten@hotmail.com elbidera. Sukaldaria behar da Tarrabian, ostalaritza ikasketak izatea baloratuko da. Aldi baterako kontratu eginen zaio. Kurrikuluna bidali telisa@gmail.com elbidera. 2 obra arduradun behar dira Iruñaldean, derrigorrezko ikasketak eskatzen dira obrarengatik kontratu eginen zaie. Kurrikuluna bidali general@vdr.es elbidera. Administrari laguntzailea behar da Burlatan, administraritzako goi maila edo baliokidea eskatzen da. Aldi baterako kontratu eginen zaio. Kurrikuluna bidali info@cedotabulas.com elbidera. Iturgina behar da Iruñan, iturgin eta berogailuen ikasketak eskatzen dira, aldi baterako kontratu eginen zaio. Kurrikuluna bidali info@biarinstalaciones.com elbidera. Sukaldaria behar da Iruñan, lanpostuarekin zerikusia duten ikasketak izatea baloratuko da, aldi baterako 12 hilabeteko kontratu eginen zaio. Kurrikuluna bidali tabernaarpea@gmail.com elbidera. Xaloa telebistako merkatu txikian lan eskariak edo eskaintzak egin nahi badituzu bidali mezua lanpolsa.xaloa@gmail.com elbidera. Ternera de Navarra, Nafarroko aretxea. Baserre inguruan eta 4 hilabete arte amaren esnearekin azitutako aretxeak. Goi mailako haragia, berme sanitario osokoa. Zure mailan Nafarroko aretxea, Ternera de Navarra, geurea. Beti teknologi berriaren aldeko apostu eginez. Bere kalitatean efikazia areagotuz eta betiko sukalde ekonomikaren goxotasuna mantenduz. Aukera handia ekonomiketan. Etxea egongela goxo eduki nahi baduzu, bizita gaitzazu, peletak, lurreko suak, erakusketa zabala. Menditxuri, Don Esteben.